gaia izango litzake pertsonak pertsona galtzeak sortu dizkien sentimenduak. Galdu ditut duela gutxi gurasoak eta marrazkien bidez ateratzen ditut nire sentimenduak edo gaizki sentiarazten diten gauza horiek edo nire burua ulertzeko modu bat bezala. Orduan, itzen bidez adierazi ezin detena marrazkien bidez adierazten dut, naiz eta bueno, erakusketantarako itz testu txiki batzuk ere jarri ditudan jendiak hobeto ulertzeko marrazuta dagoenan ze hain da simboliko eta hain da neria, ba igual ez da lain errex ulertzen. Naiz eta gai orokorra erakusketa guztiena da ba, separatze hori edo pertsona maitatu bat galtzearen momentu horiek. Teknika da pixkat mistua. Papertxuri ez dut erabiltzen, kosteiten zetelako papertxurien gainean marraztia, orduan paper guztiak ia koloretakoa dira. Eta gero erabiltzen dut bai arkatza, bai akrilikoa, bai akuarela, guaxa, akrilikoa, tinta, rotuladoreak, denetik anastutzen den momentuan marrazkiak eskatzen dianan arabera. Bai, labetetar edo pasade erakusketa prestatzen.